Gogoratuko duzue, azaroaren 7an autokarabana bat abiatu zela Galdakaotik Europan barna hodei egilu zen kasua ezagutarazteko asmoz. Belgika, Frantzia, Alemania eta Holanda gurutzatu ondoren, gaur iritsi da berriz Galdakaora. Amane Ibañez, arratsaldeon. Arratsaldeon Xabier, arratsaldeon ikusentzuleo, bai hala da bai, orain dela gutxi iritsi da hodei egilu zen aldeko autokarabana solidarioa, hilabetez Europako herrialde desberdinetan hodeiren mezua zabaltzen ibili ostean, eta hemen hodeiren familiak eta senide benetan harrera beroa egin dietela sustatzaileei, eta gu sustatzaile horietako batekin gara. Álvaro, arratsaldeon. Arratsaldeon. Nola joan da bidaia eta garrantzitsuena lortu duzue hodei egilu zen mezua zabaltzea? Nire ustez zabaldu dugu nahiko, 21.000 kartel inguru jarri ditugu, 40 herrialde inguru, Belgika, Holandako hegoaldean, Alemaniako mugan eta Frantziako mugan ere, eta nire ustez lan ederra egin dugu eta aldiren bider guztiak errepikatuko nuke. Oso ondo, eta ezagutzen zuten hodeiren kasua? Herrialdi batzutan bai eta beste batzutan ez. Jente guztietako jentea topatu dugu, batzuk interesa handia jarri dute eta beste batzuk pasatuzte olimpikamente, vamos. Koldo zu elkarteko bozera malea zara, autokarabana iritsi da Galdakaora eta orain zer, ze asmo? Jarraituko dugu aldugun neurrian, jarraituko dugu hodeiren bilaketarekin. Badakigu denbora aurrera doala eta gero eta gatzago izango dela, baina jarraituko dugu. Datorren asterako hemengo neska batek, Maider Bejarretak, musikatu du Anbereseko poetak idatzi zuen hodeiri idatzi zion poema, hemen udaletxean irakurri zen, eta euskerazko bertsoia musikatu du, oso kanta polita egin dau, eta datorren astean aurkeztuko dugu. Horren zain egongo gara beraz, Koldo. Hauxe da guztia, Xabier.